Arratsaldeko 6:23 amaitu berri da Bastidan Dariok eta Eskirozek Murua eta Arangurenen aurka jokatu behar zuten norgehiagoka. B serieko Masterseko ligaiskako 3. jardunaldiko 3. norgehiagoka izan da, Dario eta Eskiroz ziren favorito, eta ez dute hutsik egin 22 eta 7 irabazi ostean. Gogoratuko dugu, batetik, Dariok eta Eskirozek erraz irabazi zietela joan den astean Murua eta Morga Etxebarriari Elizondon, eta aldiz irabazi egin zieten Muruak eta Arangurenek. Salaberria ordezkatu gaitu berriro Muruak eta Arangurenek irabazi egin zieten San Inazio egunez ostegunean Agirre eta Eskutzari zarautzen. Beraz, bi bikoteak dinamika onean iritsi dira, eta partida hasiera benetan gogorra izan da. Aurreko astean Arangurenek partida aipagarria jokatu zuen, oso ongi jokatu zuen hasieratik bukaerara. Hasieran Eskuzaren bombardaketari bikain erantzun zion, airez, boleaz, errekurso guztiak erabiliz, eta gainera bigarren zatian nagusi izan zen nabarmen xamar. Gaur baina oso bestelako partida izan du, gaurkoan Josu Eskirozek beldurgarria izan da zenolako sendotasuna erakutsi duen, eta aurrean Dario sekulako boladan dago, une honetan. Egia esan pozgarria da, badakigu zenbat arazo izan dituen eskuetatik eta abar ezkaraitarrak, eta pozgarria da maila honetan ikustea. Eta Murua berriz aurrekoa naizea alde zela, ibili zen orokorrean gaurkoan, egin ditu tanto on batzuk, ausardia erakutsi du, pilotari ausarta baita berez, nortasun handia duena, baina gaurkoan Dario askoz ere gehiago izan da aurreko kuadro horietan, eta euren menpe ibili behar izan dira. Hasiera oso berdindua izan da, gero 7 eta 2 aurreratu dira, eta 12 eta 7 iritsi dira lehen etenaldira, eta geroztik ez dute tanturik egin. Pare bat tanto egin dituzte, bai, oker espaldin banago, eta benetan, bai, 22 eta 7 azkenerako hori da, ez dute tanturik egin. Dariok esango nuke bigarren zatian askoz ere gehiago asmatu duela, lehen zatian oso ongi jokatu du, baina bigarrenean tanto ederrak utzi ditu, eta Bastidako publikoan ikuste kontentu utzi duela, eta 18 eta 7 eta azkenerako 22 eta 7, azken zatian jada Aranguren galtzaileago hasi da. Partida hasiera, pilota batzu galdu ditu, baina sendotasuna bazuela erakutsi du. Eskirozek zer esanik ez, sekulako partida egin du esan bezala, eta azkenerako hortxe. Eskirozek galdutako bakarrarekin amaitu du partida, eta jaun eta jabe izan dira gaurkoan Dario eta Eskiroz, euren bigarren puntua lortzeko. Hau da, 2 partida jokatu dituzte, eta biak irabazi. Une honetan beraz, puntu bakarrarekin jarraituko dute Salaberria Aranguren bikote titularrak, eta 2 punturekin dira Dario eta Eskiroz. Gogoratu, Dariok eta Eskirozeko 22, Muruak eta Arangurenek 7, Bastidan.